Kaixo, Garazi naiz, eta, bideoekin hasi baino lehenago, egingo duguna da promozio txiki bat labaza kapsula berriekin. Lau motako kapsula daude, bat konsome, kafea, kamamilla edo manzanilla, eta esnea. Eta, nahi baldin baduzue zuen etxea bidaltzea hauek, esan badiazue zein den zuen gustoko favoritoa, bat edo bi edo denak, orduan bidalduko dizuet, eta esan badiazue ere bai zein den zuen erregerik favoritoena. Beran jartzen dizkiazue komentario horiek. Vamos a hacer un sorteo de la baza y os voy a mandar a casa. Hay 4 sabores: leche, café, manzanilla o camamilla y consomé. Escribidme en los comentarios abajo cuál es vuestro sabor favorito y cuál es vuestro rey mágico favorito. Esto es totalmente gratuito. Baina hasiko gea errege magoekin. Bihar da erregeen karbalgatak. Gizon bezala, 3 errege mago daude. Diela Meltxor, Zarrena, Gaspar, Erdikoa, eta Baltasar, Beltza. Meltxor da bizar zuriaduna, judutarra, eta da gay, maricón perdido. Gaspar da pelirrojo, eta aurrek ez dute asko maitatzen. Baltasar da beltza eta Jerusalemera joan zen bateran, hau da, barko txiki batean. Eta entzuten casting bat, zein izango zen errege mago bezala beltza. Baina hau hobeto kontatuko dizuet Billy Meriren bideoan. Orain hobeto esplikatuko dizuet hemengo bideo hau dela Billy Meri erara. Evangelioak ez du esaten erregeak zirenik, ez 3 zirenik ere, eta are gutxiago Meltxor, Gaspar eta Baltasar deitzen zirenik. Dorosek, hasieran lehengo bideoan esan dugun errege bera, mago haiek isilka dei egin ziren izarra noiz agertu zitzaien jakin ahal izan zatozte eta jakin aduraz aurraren berri eta egurkitzen duzuenean ensairazuen niri Nerone eta Juan eta Gaur eta bat-batean taldean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaien aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte. Berealdiko poza hartu zuten eta etxean sarturik aurra aurkitu zuten. Maria bere amarekin eta auspez jarririk gurtu egin zuten. Erregeak eman zizkioten urrea, iltzetsua eta mirra. Vamos, que nos ha animado con la historia de Reyes Magos. Erregeen karbalgata behin ikusi dut Donostin, baina ez gogoratzen. Baina beste urtetan, errenterien ikusi dut, da Gipuzkoako herri txiki bat, eta nien nintzen batzu joaten diren bezala erregea eskatzera, ez nik gutuna bilantzen diren atoba porkulo. Eta karbalgatean beti konfetiak eta gozokiak eta hori botatzen dute. Eta ulertzen ez dudana da, zeratik esaten dute, jaten degunen gozokia gaizki botatza dela, gero beraiek ematen dute. Hori egiten dute, gozokia jan eta gero dentistagana joateko eta dentistek dirua irabazteko. 12 points go to... Nik erregei eskatu diotena izan da Cesateken taldearen
disko berria, DVD portatila, gratia, CD-a jartzeko, nire CD berria, eta gaztea entzuteko eta dantzatzeko. Bueno, hau izan da gaurko zurrengo astean beste bideo batekin etorriko gara. Baina ez ahaztu, kasula hauek irabazteko aukera daukazutela. Hemen behia jarri bezute komentario bat, zein da zuen gustuko saborea. Konsome, kafea, manzanilla o kamamilla eta esnea. Ere bai jarri bezute zein den zuen errege mago gogokoena. Tenéis que poner aquí abajo el comentario cuál es vuestro sabor favorito. Si es consomé, café, manzanilla o camamilla y leche. Sí. Y luego también poner el rey mago favorito también en los comentarios. Adiós. Adiós.